Bueno, hasiko naiz, gaurko edizioan behintzat kalean nabil, baina ez ni bakarrik orain Anderren bila noa. Beraz, amaitu dut gauzak egiten, y es un poco puta mierda esto. Porque esto es creer que tienes las horas y luego de repente hay gente en la puta cola que quiere esperar 10 horas más, porque te cuenta su puta vida en verso. Egun on, Ander Ezeiza. Egun on, azkenean hasi zara programa. Hor, iladan, ze kontatu diezu gure entzulei? No, ez, orain, berri, justo orain hasi naiz. Eta gainera ekarri duzu Rick eta Mortyren kamiseta, baina, bueno, zer gertatzen da gaur? Desfase máximo, ea zer jartzen duen, War against Fascism, peace amongst world. Bueno, nahiko tipikoa, zera, baina bueno, Ricken marrazkia datxegit. Hemen ibiliko naiz, vamos, lo tengo más claro, ya, yo ya me siento. Un saludo a la gente que está haciendo la cola y está contando su vida a la peña. Porque yo me lo he pasado bien con una señora ahí esperando. Baina, joder, jendea, tío, ¿qué hace con su vida, macho? Está así, o sea, pentsatzen nuen, ya da, a ver, situación. Estaba en la cola tranquilamente y le he dicho al señor Ander, me faltan unas cebollas, solo me faltan coger cebollas y ya está. Tranquilo, llego ahora. Pues nada más decir eso, ha empezado la señora, sí, tengo bastante que pedir. Y he dicho, me cago en mi puta vida. Y encima, no contento con eso, carga el carro y se pone a hablar. Oye, ¿y me has apuntado no sé qué? Y era como, no es el momento. Discúlpeme usted. Eta hara non, ni animatu naiz, eta apur bat trufan edo, pare bat bertso bidali dizkiote Bai, Egoitzi. Oso ondo, bai. Nahi duzu ipintzea? Venga, jarriko dizkiegu, gure entzulei Bai. goza dezaten nire prosa edo lirika, Oso ondo, niri gustatu zait, ni. Baldarraz. No has escuchado el audio que te he enviado, que eso ha sido lo mejor. Gero ipini nahi baduzu. Bai, Baina bai. lehenengo eta behin ipini zuke, zeurea. Bai. Hori. Gaurkoan itxoitea tokatu egin zaizu bertan txanda hartzeko bezperan abisu. Ia da ikustean hartu duzu izu. Fruteroak soberak emango dizkizu. Fruteroak soberak emango dizkizu. Bueno, eta entzungo dugu Bigarren partea. zuk bidalitako audioa. Ez, bigarren partea ona zen. Ez, baina izan da zure bidali didazu audio bat eta nik erantzuna bota dizut Ah, bertsotan. vale. Entzun dezagun, Egoitzen audioa. Zortziko txikia. A ver. A ver, ez esan, osea, brutala izango litzateke hemendik hastea. Osea, hemendik atera eta nik grabadorearekin ja hastea eta esaten dut, bueno, ke, hemen gaude, orain noa Anderren bila, tal. Bueno, esan dezagun ia-ia egin dugula, ze etorri da, Ia, bai. sartu da hemen, gure grabazio leku honetan, gure set honetan, grabailua eskuan, baina bueno, etorri baino lehen, ni orain zain nengoela, Bigarren partea. hauxe erantzun diot. Halaxe egiteko, bagaude eta garaiz, nik hala egingo nuke, ta aldarte alaiz. Non dago grabadora, ezin ba usaiz, hartuko dut eta Egoitz, bertara joango naiz. Hartuko dut eta Egoitz, bertara joango naiz. Ah, bai, oso ondo. Bai, bueno, badago parte bat ez dana oso ondo entzuten, eta ezin topa usaiz. Ah, vale. Hori. Es que, hostia, bertsolaria izateko hay que tener léxico fino, eh. Fino, fino. Hay que tener léxico fino. A ber, ez dut ikusi ez da berririk, ez da zebez, Bai, osea, nik bai, nik badakart Hostia, hostia. gauzak. Bai, nik bai, bai, como cago en la hostia. Voy con Oye, gauza bat, azoko, Bai. Durangoko azokarena azkenean YouTubeen dau. Bai. YouTubeen dago, bai. Vale, ba, jendea, yo creo que soy ni tan mal, por eso he cogido esta grabadora. Bai, eta hemendik aurrera hori. Bueno, ez dakit. O sea, habrá que... Yo voy a ir intentando mejorar en todas las cosas y el día de mañana, quién sabe, igual incluso vídeo... Bueno, no nos vengamos muy arriba, baina bueno, pausoz pauso. Nik nabil ikasten nola bi mikroekin egitea, bale? Eta soinu tarjetarekin, beraz, oraindik dekogu arazo hori. Baina, bueno, grabagailuarekin... Azoka de Durango fue la hostia. Hori da. Fue la hostia, nik Fue muy uste guapo. dut polita izan zela. Bai. Nos faltó la foto con Kainakai, también es verdad, que estaba ahí Kainakai aburridísima con el móvil, ¿vale? Queridas amigas y amigos, descubrí que había mucha peña cantautora, que yo pensaba que se habían muerto los cantautores. Yo pensaba que con Paco Ibáñez ya había desaparecido el mundo de... Con Rojo Cancionero, ¿eh? Con Rojo Cancionero nik pentsatzen nuen ya da que ya la gente había desistido en ser cantautor, pero ya veo que euskaraz momentuz... Gorka Urbizu vuelve, por favor. Peiremans. Peiremans edo Catamalo. Catamalorekin, ojo, Catamalo Ojo, Catamalo kriston kalitatea, eh? Bai, oso polita, bai, asko gustatzen zait. Eta hori, y eso, pero Kainakai, hija, si estás tú sola en el stand, hija, no estés mirando todo el puto rato el móvil. Hori. Ander Ezeiza puede sacar su mierda de por qué no me vino a saludar cuando yo estaba en un stand bastante polémico. Bastante polémico. Hori zen nire hurrengo gaia. Banekien. Ze, claro, egin genuen programa, jiji, ja, ja. Que me da la risa, que me da la risa. Eta gero, no, Pastel de costa. eta gero banatu ginen, bakoitza joan zen bere kabuz, Bai. eta hara non berriz ere topatu nuen Egoitz, Aha. non eta Chill Mafiaren estanean. Se desenmascara aquí la... Se desenmascara parte del ahotxanklismo. Gauza da, bueno, nik Chill Mafian zegoen pertsona stand horretan ezagutzen nuen. Hainbeste bideoklipan agertu da, eta digo, coño, si este le conozco yo. Eta berarekin nuen hitz egiten, me acerqué, le digo, ¿qué pasa? ¿Qué tal vas? Ah, aquí, tal, no sé qué. Lehengo aldia zan, que estaba la Durango azoka. O sea, Tipoa. Bai, bai. Y dice, va, aquí estoy, no, haciendo la chanda. Le digo, ¿qué? ¿Te han sacado esta peña de pobre o algo? Y me dice, no, aquí estoy, tal, no sé qué. DJ oso ona, eh? Gainera, DJ kalitatea bezala, gero el tipo es un amor de chaval, orduan, niregatik ondo, tío. Eta horrekin egon nintzen hitz egiten, baina, claro, nintzen berarekin hitz egiten, eta oraindik uste dut ez genuela hasi, ez, programarekin. Nik uste dut, Uste dut, programaren ostean izan zela. Bai, ostean. Bai. Bueno, ha pasado aquí el señor Ander Ezeiza y me hizo la de, ¿sabes? El mítico de que te saludan así con el hombro diciendo, no quiero saber nada y me voy. Poco espíritu chancletero para hacerme eso, te digo. Porque ahí eso tiene que... Eso es la base. Bai. El chancletismo es ir a donde Chill Mafia y hablarle de Kainakai, ir donde Kainakai y hablarle de Chill Mafia. Ese hubiese sido el espíritu chancletero. Yo le hubiese pedido a Chill Mafia que nos hubiese dejado una camiseta, al de Kainakai que nos hubiese dejado la camiseta y ir cada uno con una camiseta a un stand diferente. O sea, ya hubiese Nik Barakaldoko jaietan egiten nuen bezala. Bai. Joaten nintzela, Ahatako txosnara, bertako pegatak hartzen nituen, jarri eta Sortuko txosnara joaten nintzen haiekin, bertan polemika sortu, eta bertakoa ja, xahututa gero, bertako pegatinak kendu, Sortukoak jarri eta berriro Ahatako txosnara itzultzen nintzen. Polemikaren bila. Bueno, izan dugu hemen etentxo bat, baina bueno, nik neuk programarekin jarraituko dut, ze programarik ez, ni neu moldatzen naiz ederki. Eta berriekin hasiko gara. Badauzkat hemen, bi berri, gazteleraz, eta irakurriko dut titularrak. Bai, barkatu. Bai, lasai. Bai, segi, segi. Es que pff, no se puede estar. Ahora me piden las cebollas desde casa. ¿Has visto? Oye, Ego, las cebollas has cogido. Bai. Hay que pillar las cebollas. Bai, esan. El despido de 4.000 sanitarias en octubre hunde al País Vasco en una sexta ola descontrolada. Bueno, azkenengo bola honetan nahiko sonatu izan da, Osakidetzan, nahikoa... No vamos a decir de qué medio la ha sacado, yo por el tipo de letras sé de qué medio la ha sacado, porque yo, bueno, suelo pillar ese periódico, de hecho les pillé el periódico, soy bastante fan. Baina ez dugu esango nondik hartuko dugu, ez, no, Ah, no lo digas. Vale, ez dakit zein den, eh? Te veía con cara de Sein, este periódico, no lo digas porque te vuelven a llamar, que yo creo que ya va rulando, va rulando tu número de teléfono. Por cierto, sabemos dónde está la sede de Berria, trabajo cerca, tengan cuidado, ¿eh? El día menos pensado les llega un paquete con una grabación de Ahotsanklak. Lo digo. Les llega, estaría todo guapo hacer un 10 hours, ¿no? ¿Cómo se dice? 10 hours leyendo noticias de Berria. Y les paso una grabación en plan rollo. En la sección de hoy tenemos así, ¿eh? A menos 4,5, 10 horas ahí diciendo, en la sección de Berria tenemos. Eso. Hori y titadine. Zer da titadine? Titadine da lehergailu bat. Ah, joder, hostia. Es que cómo se nota que eres de la vieja escuela, ¿eh? La gente que iba desde monte de pequeño, cómo se ha calado, ¿eh? Me cago en la hostia. Bueno, baina jarraitu nahi nuen. A ver, bai, Berria. Bai, jarraitu nahi nuen berri honekin, gero esango diozu zein den eguteria. Nola zen sinonimoa de Berria? Albistea. Albistea hori da. Albiste horrekin, bai. Bai, El gobierno. eta, como dos noticias juntas se entienden mejor que separadas, el gobierno vasco compra portagranadas a la empresa del exagente del Mossad israelí y refuerza la seguridad público-privada. Hau da. Público, la Ertzaintza privado, la Ertzaintza en otras empresas. Vale, gracias. <laughs> Osea, hori da betiko lez, no? Hori da. Oso ondo. Gauza bat, ¿qué hostias está pasando? Osea, ja, nik irakurri dut, ze justu zure, aparte de cooperantes, también somos, nos tenemos el número del otro, y en el estado aparecía, en tu estado de WhatsApp apareció esa noticia. ¿Qué hostias? O sea, azaldu mesedez, qué coño ha pasado con la gente sanitaria que les han reducido por la puta cara? Ez dakit irakurri duzun ala ez? Ez dut sakonean irakurri, baina sare sozialetan nahiko sonatua izan da, eta badago jendea, hitzordua eskatzen, eta, ez diete ematen, izan ere ez dagoelako nahikoa zerbitzu. A ber, hemen jendeak dohainik ez du lanik egingo. Eta bueno, ematen du... Esto es la radio en estado puro, ¿eh? Me interrumpen para coger las cebollas, o sea, esto es la hostia. Hemos tenido que abrir la doble puerta esta del zulo. <laughs> Bai, gauza bat, perdón, voy a rebobinar. ¿Solo te lees los titulares de las noticias? Pero ¿qué tipo de culto de mierda eres tú? O sea, ¿qué tipo de culto de Twitter eres tú? <laughs> Que no lee más de 200 y pico caracteres. Eres un puto mierda. Yo voy con los tiempos. A ver, Vale. sociedad líquida, información Bueno, sociedad, líquida, adiós, adiós. hemen Sí, diarrea líquida, leer solo los estos. Hemen gainazaleko informazioak bakarrik dauka Vale, la garrantzia. gente solo quiere entretenimiento y titulares, claro que sí. Kilikoa. Vale, vale. Venga, va, segi ezazu, mesedez. Zer gertatu da honaz? Eta, bueno, gaurkoan, dagoeneko berria eta gainontzeko, zerei egiten diegune, gainontzeko komunikabide egiten diegunez boikota, ba gaurkoan ekarri dut, Argia aldizkaria. Ba, ezin dugu esan izenak, eh? Porque es que tiene tu móvil, lo tiene mucha gente ya. Orduan... <laughs> Eta deituko didate, ez? Bai, seguro, seguro. Oso ondo, me alegra mogollón que esté saioa aquí en portada. Bai, eta hemen agertzen zaigu gure Saioa, azken, gure aurreko programako protagonista. Es nuestra heroína, yo creo, ¿eh? O Bai, sea, bai. estamos ahí... Y además en doble sentido. ¿Cómo? Nuestra heroína. Ah, vale, vale. Nuestra droga dura. Kirikoa. El bertsolarismo, bai, bai. Oso ondo. Bai, tipa honek demostratu du, leku erdaldun batetik, pum! Berak, leku erdaldun batetik da, dator? Bai, bai, bere gurasoak erdaldunak dira. Bai, eh? Jon Maiaren eredua jarraituz. Pues mira, Jon Maia, te habías caído por escribir letras acá y nakai. Saio Alcaiza es nuestra nueva representante. Ya está, Bai. no hay más que decir. Saio Alcaiza, si en algún momento te llega este audio, estás más que invitada. <laughs> Estás más que invitada a este programa con Laix MC. Sería guapísimo una Ahotxanklak solo de mujeres de repente y ese programa que estarían Saio Alcaiza y Laix MC. Y ya está. Ja, hasi gara, Y Kai Nakai, de repente. hasi gara flipatzen, Ah, hasi gara eso es. Estaría todo guapo, ¿eh? Hasi gara ja Somos muy fans, amesten. ¿eh? Hori da, pa eso sirve la radio, pa soñar. Bai, hemen nahi duguna esan dezakegu, ez? Oye, gauza bat. Esan. Sí, sí. La puta noticia esta del recorte del gobierno vasco, porque encima parece que les estamos haciendo un favor. Denegando esta noticia. Están recortando sanidad también en el querido gobierno vasco. Bai, horretara zen nire aurreko berri hori. Osea, orain, justo orain, pandemia bat dagoela tartean, murrizketak Osakidetzan, osea, serio. Murrizketa. Osakidetzan, pasaporte COVID eskatu behar dute leku guztietan, eta esaten dut leku guztietan ez al gimnasio, a la cafetería, orain, bueno, atzo, egon ginen Bilbon, eta claro, como educadores de calle que somos, llega un momento en que te estás meando, ¿sabes? Y tienes que entrar a un bar. Hay sitios en los que no hay baños públicos. Bai. Orduan, pasatu nintzen bat, y digo, bueno, pues tomo un acuario rápido y sigo con mi andanza. Eta eskatu zidan, bai, acuariosa bai, baina pasaporte COVID tienes? Ah, bai, eh? Y dije, ¿cómo? ¿Perdona? Digo, pero si no, o sea, bueno, pues ponme una cerveza que tiene alcohol, a ver si se me quita el hidroalcohólico o algo. O sea, baina ez, no, pasaporte COVID eskatzen dute, eta uste dut hemen Barakaldon ere, se viene la nueva caza de brujas, ojo. Zorgin ehiza, gurean berriro ere. Bai, pasaporte COVID-arekin, hostia, polemika eta... Eske ja, gainera kontua da, oso arraroa, eta gaur goizean entzun dut programa batean, bueno, horrela de pasada entzun dut, eta ez dakit gezurra den edo egia den, baina badagoela horrelako, azalpean sartzen den chip bat, pasaporte COVID-a eramateko balio dizun. Gauza da, bueno, por aparte cuando has dicho un chip ya he pensado, hostia, ha empezado Ander ya a pasarse al otro bando. Pensaba que lo siguiente que me vas a decir era, y hay algo de 5G que me han dicho que cuando te inoculan. No, baina, gauza. Ez dakit egia den, ze humorezko programa zen, eta bueno, hor zebiltzan, Egia da, Estatu Batuetan, hasi dira, chip batekin egiten, y ya no tienes tarjeta sanitaria, tienes un chip en la parte de la muñeca ya así incorporado, que si te pasa algo, te... Benetan? Bai, da, hau gezurrik ez da, eh? Osea, benetan. Guai, chaval. Así que, la gente... The future is here, is here. guys. Eso es, and girls. Majaris de la Serna. Guys, ingelesez da... Ah, bai. Bai, Sí, eh? da neskentzako eta mutilentzako. Ah, vale. O sea, cuando estaban Majaris de la Serna, cuando decían girls and guys. Majaris de la Serna. Ez duzu gogoratzen hori? Ez. Ez. Osea, era... Majaris de la Serna ez duzu Ez dakit inoiz? nor den. Ez. Pues a ber, zen, humorezko txantxa bat egiten zutela, porque Antena 3 berriz ere con su amarillismo muy guay, iban a sitios y, buah, en Venezuela no hay, no sé qué, y enfocaban solo como las partes más jodidas. Ja. Orduan, hartu zuten. Uste dut Argia izan zela, eh? Ez dut gogoratzen, eh? Argia edo ahotsa punto info, ez dut gogoratzen. Que hartzen zuen con un reportero, soy Majadis de la Serna, buah, estoy aquí en Euskal Herria. Ah, bai. Bai, ahotsa punto info. hori da, ahotsa punto info izan zen, bai. Bai. Oso, Hostia. oso guapoa. Muy Bai, oso grande, muy gomendagarria, ahotsa punto info, informatzeko, eta... Son, no, son disidentes esa peña, no es disidente. Ez dakit. No. No sé, sin faltar el respeto a los disidentes y ni a ahotsa punto info. En realidad sí, pa faltamos el respeto porque pa esto somos ahochancleteros. Hori da, hemen errespetu gutxi. Begirune gutxi. Konturatu naiz, Ander Ezeizaren mugikorra... Ah, ez. Zer? Pentsatzen nuen berdina zela, ez. Zure eta nire telefonoak, berdinak zirela. Ez. Azkenean ez. Aldatu naiz, telefonoz. Ah, bai, eh? Después de 7 años con el mismo teléfono, me hartu cogió duzu mi berria. padre y me dijo, yo me voy a cambiar de teléfono, toma este para ti, por favor. Y Eta eman dizu berea. Bai. Osea, fruta dendan bezala telefonoarekin ere soberak hartzen. Hori da, bai. Osea, de hecho, ha agradecido la señora cuando he ido a la frutería, le he dicho, ponme 6 cebollas. Me dice, ¿algo más? Como diciendo, más cosas me vas a pedir, porque claro, la señora de delante se ha pillado como media frutería. Orduan, queridas personitas que hacéis el trabajo, para estas navidades, si creéis en las navidades, si creéis en las navidades es vuestro puto problema, un asunto, un, o sea, un problema más que tenéis, vaya, pero no carguéis solo vosotras y vosotros, ¿vale? O sea, que está muy bien. Yo también he tenido 17, 18 años, 19, hasta los 22 o así, sin tener conciencia de decir, bueno, me voy a tomar unos vinos que la mesa se pone sola Ah, bai. y la cena se pone sola también. Hay duendes mágicos. Y luego hasta que descubres que no hay duendes mágicos, sino es el heteropatriarcado una vez más dando la espalda a las mujeres, por supuesto, porque para eso es heteropatriarcado, y diciendo, ¡ja! Haces tú la cocina, la cena y todo, ¿eh? Venga, buenas navidades, agur. Bai, hala izaten da. Hemendik Hau, txankletismo bai, feminismoa ere bai, ojo. Feminismoa, auzolana, elkar laguntza eta Bizkaia egiten. Baraka egiten. Baraka egiten. Oye, gauza bat, esto es un Esan. poco polémico, pero ya es como aquí face to face. Face to face. Lo de San Queremos, cuando dijiste de nuestra tan amada izquierda abertzale, que te metiste con ella, que metiste con unos de los pilares fundamentales de Euskal Herria, de la nueva eclosión, te metiste con ellos, pero San Queremos también de Euskal República, de la Durangoko Azoka, igual también fue un poco San Queremos. Ander Ezeiza, te doy la voz. Zortziko txikian. Zortziko txikian. Ah, hori Euskal Herrian Euskarazek Bai. Deitu zuen manifestazio... A ber, hori, a ber, berez, manifestazio hori tradizioz beti deitu izan du ezker abertzaleak. Ze berez abenduaren 6a da konstituzioaren eguna, eta hori, kontua da ez dakit zergatik aurten Euskal Herrian Euskaraz hartu duen lekukoa, eta pues, apur bat konstituzioak, erasotzen duenez, euskara eta gainontzeko, hizkuntza zapalduak, Espainian, pues uste dut berak haiek hartu zutela lekukoa manifestazio hori deitzeko. Horretaz aparte, poco San Queremos, ez dakit, Bueno. beti egin izan da manifestazio hori eta tradizioz urtero urtero egin izan da. Urtero urtero egin izan ez dena izan da azarokoa. Hori ez. Vaya, o sea, que vamos, que este es como el PNV, si no gana empata, no pasa nada. Bueno, bueno, vale, venga. Vale, bueno, pues nada, venga. Vale, recojo cable, muy bien, eskerrik asko. No, a ver, Baina gauza ez da bakizu. Gauza da Euskal Errepul-, o sea, gauza da Euskal Errepublikaren, baina ipintze zuen Euskal Errepublikan euskaraz. Bai. Orduan, era como una interseccionalidad ahí de... Bai, nik uste dut, azkenengo bola honetan, ematen ari dela fenomeno bat oso kuriosoa, oso bitxia. Eta da, kago en Dios, ez da ezker El cago en diosismo. Ez da ezker abertzalekoek ere ez dutela euskaraz egiten. Eta hori nahiko Duras palabras de Ander Ezeiza. nahiko larria da. Osea, joaten zara, La marca Ahotxanklek no se hace responsable de los comentarios de Ander Ezeiza. Bai, esan. Joaten zara berez, euskararen lagunak edo euskararen babesguneak eta arnasguneak izan beharko liratekeen, tokietara, eta epa! Como por ejemplo? Como por ejemplo, zer dakit nik, txosna bat, herriko taberna bat, manifestazio bat, eta han ezker esaten duzu, abertzalearena. eta han esaten duzu ez dela hitz egiten euskaraz? Han ez da euskaraz hitz egiten, ezker abertzaleko militanteek batez ere ez dutelako euskara erabiltzen, erabiltzen dutelako espainola nagusiki. Bueno, noiz edo noiz esaten dute jaias, los gaztes, mis gurasos, o, mucho mejor, mis aitas, eta, Mucho mejor, eso sí. He llevado a mis hijos, en la ikastetxe, eta La ikastetxe no he escuchado en la puta vida. Ez, Te digo bueno, una cosa, ikastola bai, pero ikastetxe. Bueno, ikastola, ikastetxe, bai. Eta horrelakoak botatzen dituzte, noiz edo noiz, gainontzeko guztia gazteleraz esaten duten. Tiene veneno pa toda la bitartean. gente este hombre, no se cansa. Bai. Baina nik ez dakit, ez dakit. Bueno, hemen, egia da Barakaldon jada ez, no? Jada ez dagoela, herriko tabernarik, ez? Edo horregatik, baina nik sartu naizen lekutan, ezker abertzalea izan ez gero, beti ahal dudan heinean eskatzen dut gauzaz euskaraz. Bai, Tampoco te bai. me voy a ir yo aquí de flipau y decir que Osea, ja hori Benetan eskertzen dut, euskarako jendearekin, euskaraz hitz egiten didan jendeekin joatea, porque ya como que me obliga y lo agradezco mogollón. Beraz, Durangoko azokan nik uste dut izan da el día en total que más horas he hablado en euskera y lo benetan eskertzen dut, porque Ander Barón eta zurekin bakarrik euskaraz hitz egiten genuen. Bai. Gure artean, osea, izan zen como, hostia, un récord. Más de 4 horas hablando euskera para mí es un récord. Dado mi léxico y mi poco vocabulario que tengo. Bueno, kontua da hori ja litzateke la hostia eskatzen baldin baduzu zerbait euskaraz eta euskaraz erantzungo ez balizute. Baina kontua da, suposatzen da, abertzaleak direnak, Edo direnek konpromiso bat daukatela, ba, euskara mantentzeko, euskara erabiltzeko, eta abar, eta abar, eta euskararen militanteak ere izan beharko liratekeela. Eta gerturatzen zara, ez Barakaldon, eh? Ze ikusi izan dut, bai Bilbon, bai, bueno, Bilbo handian oro har, eskumaldean, ezkerraldean, oro har. Gerturatzen zara, ba ez dakit, Sastraka gaztetxera edo Bilboko manifestazio batera, edo dena delakora, eta bertan, bertako militanteek barra gaztelera darabiltela une oro. Eta hori tamalgarria da. Orduan, zuretzako izango litzateke manifestazio baten euskaraz hitz egitea, izango litzateke, Ez, nire ustez da konpromiso bat baldin badaukazu Euskal Herriarekiko, eta hortaz, euskararen herriarekiko, eta hortaz, euskararekiko, zure konpromisoa dela euskara erabiltzea. Eta ez duela balio, pegatina bat jartzearekin, edo txapita bat jartzearekin, edo bozka bat ematearekin lau urtean behin. Aquí, Tami Bilis, en crudo, gordin, pim, pam. Bai, Has venido a un programa de humor y te comes mi puta bilis. Bueno, programa de humor lo dirás tú. No se ha reído nadie. No, baina gauza da, osea que Ander Ezeiza es el soldado de asalto de la AEK ahora mismo. Hori da, el talibán. El talibán de AEK. Entonces, AEK tampoco se hace responsable de las palabras, una vez más, por si acaso te llaman al teléfono. Es muy malo, que tanta gente tenga tu teléfono. O sea, ser tan chancla y que le des el número a toda la gente. O sea, es malísimo, ¿eh? Orduan, esto puede ser porque quieres que se matricule más gente en el AEK y tengas más clientes como profesor, o es... Ah, vale. Uste dut, euskara erabiltzeko gaitasuna jende asko dagoela, eta gure hezkuntza publiko honek gaitasun hori eman diela, eta ez dutela, aprobetxatzen pertsona horiek. Vale. Osea, nahiz eta euskara jakin eta euskara menperatu, euskara baztertu eta gaztelania erabili nabarmen, nagusiki. Vale. Ba, eskerrik asko. Osea, tampoco tengo bilis. Eso es, no, tampoco Ya tengo nada berotu más. naiz. Ya. A por culo. Vale, Bilis. gauza bat, Osakidetza Bizkaia egiten, ba ez zaudete, orduan, Osakidetza mesedez. Osakidetza es Eusko Jaurlaritza. Bueno. Puto PNV. Bueno, ya, pero dentro Hay que de pagar el puto bidegorri. Eso es. Hay que pagar el bidegorri, hay que pagar el TAP, hay que pagar muchas cosas, pero, Bueno, bidegorri esaten dudanean, esaten dut abiadura handiko trena. Ze bidegorri deitu zion Ortuzarrek abiadura handiko trena. Ah, bai, eh. Bai. Qué majo, o sea, que está muy puesto, ¿no?, en las cosas. Eso sí, badakizu, eta nuestro querido Ahoztar Zelaieta, al que también animo a venir algún día, tiene que ser la hostia estar en este ambiente, esan zuen, bueno, ez dakit Ahoztar Zelaieta edo beste, igual la estoy cagando, igual fue otro que dijo que el cemento del TAP, obviamente, en vez de ser de 6 milímetros, igual es de 4. Quiero decir, y así reduces esa parte de cemento y te lo llevas tú encementado el dinero. Orduan, pues muy bien, pues una de tantas. Orduan, eskerrik asko, ahots, bai. Bai, bueno, Mezu. aprobetxatu nahiko nuke erakutsi nahi dizut. 28 minutu daramatzagu, eh. Bai, azkeneko Bueno, gauza daramatzagu ez, daramatzazu. Porque he hablado. Aipatu dizudan Ortuzarren, pasarte hau, entzun nahiko nuke hemen zurekin programan, Vale. ze benetan merezi du. No vamos a decir en qué programa estamos. Bai, ¿Cuándo vamos a poder disponer de una infraestructura en la que hemos gastado tantas energías y tanto dinero y que ahora es pues poco menos que un bidegorri? Porque, o sea, un bidegorri, para que me entiendan los oyentes, es una ruta de bicicletas, ¿no? Una carretera de bicicletas, porque Sí, un carril bici. las vías no están puestas, los trenes no funcionan por ahí, tenemos hecho todo el tramo guipuzcoano, pero no hay unión con el tramo vizcaíno, no tenemos unión con la meseta bien hecha con Burgos. Esto es un auténtico desastre, ha sido lo del tren, ¿no? ¿Cuándo vamos a Un auténtico desastre, como tu puto comentario, y que no tiene unidad tampoco tu neurona A con la neurona B, cabrón. Gauza bat. Eso del puto bidegorri díselo a la gente que habéis reventado su puto caserío, que habéis reventado el puto monte de medio Euskal Herria. Orduan, claro, ahora me enfado yo, hombre. Ahora es tiempo de enfadarme yo, porque yo con el TAP estoy muy rayado con esta movida. Además, tengo colegas que han hecho planos, han formado parte de esa movida y estoy muy, muy mosqueado con esa gente. Que sepa. Baina, No, es gente con la que me llevo bien, pero es gente que está trabajando ahí, pues Bai, porque es una putada. ni horren aurka ez nago. Osea, zuk lan egin behar baldin baduzu, zu langile bat zara. No estoy en contra, pero si por la noche, cuando no hay nadie, se detonan un par de cosas por ahí y de repente pasa algo ahí y ama lurra zaindu, y un graffiti que ponga ama lurra zaindu, yo tampoco estaría en contra. Niri berdin zait, O chancla no se hace responsable. Niri berdin zait jende askok baldin badu nire telefonoa, baina ematen du gure telefonoa aurki izango duela auzitegi nazionalak. Hori da, bai. Bueno, bai, pues ondo. Bueno. Yo no, en realidad no he dicho nada. O sea, quiero decir, he dicho que por la noche. Si en el tramo en el que no hay nadie, que es de 4 de la mañana... No, es broma. Tengo un C4 aquí. No. Titadine. Titadine. Titadine es que me suena a pomada, tío. O sea, viene alguien de la ETA y me dice, te voy a poner titadine. Y yo, buah, gracias, tío, porque tengo aquí una herida. O sea, yo como concejal del PP no me acojonaría sobre eso, si me dicen de repente eso. Orduan ez dakit. Bueno, pues eso, que me tocan un poco los huevos y han reventado medio monte pa hacer esta mierda. Entonces, pa un bidegorri, pues una cosa, Ortuzar, coge tú la bici y pasa por ahí. Y si te pegas una hostia contra el cemento ese de mierda que habéis hecho, te jodes. Vale, eskerrik asko. Y un saludo a todos los familiares que tengo del PNV, que son unos cuantos. Venga, eskerrik asko. Venga ba, ondo segi, bueno, hurrengora arte. Bai, hurrengora arte. Argazki bat aterako dut a la grabadora de mierda y a Argia, ¿vale? A la, Vale. Bueno, Argia igual lo tenemos que poner un poco difuminado porque si no, una vez más, nos van a demandar y yo creo que van. Que les faquen. Bueno, hau chancla no se hace responsable. Grande Bueno. Ander Ezeiza terminando con buscándome en Wikipedia para describirme qué es titadine. Es un pues tipo de dinamita comprimido usado en minería, antiguamente fabricada en el sur de Francia. Vale, gauza, amaitzen duzu titadinerekin bertso bat egiten? Sería la hostia, ¿eh? ¿Cómo lo ves? Es muy difícil, igual. Titadine rekin rima. Bueno, tú le das ahí. Tú confía en ti. Eta honekin amaitzen dugu ya por todo lo alto, ¿eh? Voy a seguir utilizando la grabadora, ¿eh? Me parece un medio de la hostia. La siguiente vez, chanclas en Navidad tiene que seguir, en plan rollo... Bueno, venga, ya hablaremos de esto. Lagun bat esan dizu tapeko obrak, amaitzen doazela. Zuk ez zaude konforme. Eta titadine soberan dekozu etxean. Zortziko txikian, Ander Ezeiza, Bizkaiko finalan. Eskerrik asko. Errima zail honekin bertsoa egin ezin. Vale, bueno. Eta ai, HT-akin zer egin zuk dime. Hori apurtzeko apeta dut grine, Bizkaiera edo edozelan be, jarri behar titadine, Bizkaiera edo edozelan be, jarri behar titadine. Ander Ezeiza, eskerrik asko. Bueno, kriston hanka luzea, bertsoa gaizki osatuta. Oso zaila, oso zaila, oso Bueno, zaila. Hau txankla ez da. Saioa, no nos culpes. Hala, ondo segi, Ale, eskerrik asko, Ander ondo Ezeiza. segi, agur. Agur.